Bai. Egun da nahi, zara sortzi gaur, dializia da esoizku edo orpentzazku bai, orduen kasutan bi puntu gauz, eta ikusten da praminio orpentzazku edala, zuen puntutik. Horrego puntu eda, Alexandra Txabaleta egia, izetie mankomunidadeko ordezkari. Hori jasonea zagonetzen berbetan, mankomunidadeko lehendakarisaz eta zaban plenotik osabizala duen. Bueno, zauztenien, jaurreko prebedia pasatego, beraz horregatik ditzen dugu plenoa. Orduen onartzen da. Horrela, eta bide batez, pleno dokegu, sartu dugu batzorgoko estatutuen aldaketak onartzea. Baina hau duazariak etxeban lanak batzorgoko ekipo gara. Beste herri batzutan plenotik pasalda, eta horregatik sartu dugu plenotik pasatzei. Hau ja, ustariko kontu bada, beraz, zugu zein batzarriak, Ismari, eta onartzen da. Gure bertan desesku izan zen, abertun desesku izan zen. Deseskua, ez da zinez, deseskua. Lantakana con los señores. A2 es estatutuen aldaketian ez esku izan. Ez esku izan, hemen bertun dugu taktik. Ez esku izan. Orduen bosketeko bai, horren kontra, botue kontra, eta alde. Bueno, zoizko dagoetik, eskerrik asko.